Bueno, geometrian inguruan, komentatzean egin notzuen, ez da pantaila osoa ikusiko, baina, bueno, ideia bat eitzeko, sarreratxo bat itzean egin notzan honi, zuek ikusteko agertzen da material guztixan undik nora doien, nire ideia da erronken bitartez egitea dana, edo esan geinke betiko hiru pausuak burrunerrenak, ez da, bizi, hor ikusiko duzu beste definizio batzukin edo beste hitz batzukin, bai? Bizi arrazoitu eta irudikatu erabiliko dugula, baina azkenean da berdina, bai? Orduen, ideia botako zuet, edukiak ikusi ditut ziklo bakoitzekoak, eta orduan ziklo bakoitzeko banatuta egongo da, eta material desberdina pe igo dotez. Orduan, hori pixka eta saltzia nahi notzuen. Hasieran edukiko duzu bideo bat, hau, recorrido matematiko, introducción a la geometría, nahi baduzu ikusi, nahi baduzu ez, baina, bueno, dira 11 minutu, eta nik uste dut interesantia dela ikustea, nundik nora goia zen, bai? Komentatzea nahi notzuen, ba, bueno, A que Dios teció todo el universo. Realmente lo que el ser humano ha hecho es descubrir muchas de las estructuras en las que se... Hori da, bai, azkenian geometria da gure ingurua begiratzea eta aztertzea, eta, bueno, gero beste kontzeptu batzu perimetroa salera eta volumena moduan, eta horrek dia geixa gure gizonaren beharretara, beharren arabera irten dien ba, kontzeptuak esan lehik ez da. Bai, ni komentatzea nahi notzuen, ba, adibidez, eskola baten egin gendun, ba, lerro zuzena kurbatua itxia irekia poligono izarrera ematea, hiru pausua jarraituta, eta azkenengo pausuan din zan genke fitxa ipini geniela, bai? Liburuak sekarren fitxa. Bueno, egin gendu zen lau saio, lehenengo hiru saioak izan ziren mugimenduarekin eraikuntzak, bueno, ikusiko duzuen moduan, pauso batzu jarraitzen, eta azkenengo puntua izan zen, azkenengo saioan fitxa ipintzea, eta bueno, ba, fitxa egin zuten 5 minututan eta dana ondo, ezer galdetu gabe, eta bueno, ba, irakasleak esan zidan, ba, baietz, ba, zer esangotzu, ba, funtzionatzen da bela, bai, eta berak erabiliko zituela, seguru aski, hori egiteko hiru pauso, edo hiru saio barkatu, eta guk lau erabili genduzen, baina ziur nago asko ze barneratuagoa izan zutela dana, eta hori komentatzea nahi nuntzuen. Orduan, hau izango da agertuko dan dokumentazioa. Hemen ikusten duzuen moduan, honek dia bideotan agertzen dian presiak, bai? Klikatzen dut bat, haunditxu ingo apur bat, bai? Eta hemen, bueno, ba, ni esplikatzen juten nahi zen dana, hemen idatzitxea duko zuek, eros nahi bozue zuen formara ipintzeko, bai? Agertzen da lehenengo zikloa, ze zikloka banatu dut, edukiak bezala, bigarren zikloa eta hirugarren zikloa. Vale. Hemen agertzen da gero, geometria kanal zipintzen da bena, artikulu bat neri oso interesantia iruditzen jatana, da proiektu bat egin zutena, ikusiko duzue, azkenien da, kintza berdina, izen zala poligonoen gainetik ibiltzea, hemen ikusten duzuen moduan, bai aurrezkuntzatik, zeigarren mailara arte. Eta, klaro, ekintza berdina izan da, baina bakoitzari eskatzen dutzasuna desberdina da, edo asaltzen dutzasuna. Hau da, aurrezkuntzako batek egin dagoena. Honek, lehenengo mailakoak. Hau, bitxu, segundo bigarren ziklokuak. Eta hemen bukaeran ja, azkenengo ziklokuak. Bai, angeluak ondo neurtu eskalak egiten da, bez, ze azkenien patioan egiten dozuna eta gero hemen egiten dozuna, eskala batera bihurtu bia da, ez? Ordan hori landu zuten adibidez, ba, azkenengo ziklokuekin eta bigarren ziklokuekin, ba, gehiago angeluak neurketa eta hori guztia, bai? Eta besteekin, ba, bakarrik erpinak, giruak, pausuak, ba, bueno, interesantea da, ze azkenien da kanalsek idatzetako gauza bat, Maria Antonia Kanals eta neri, ba, gustatzen eta pilo bat, bai? Beste gauza bat ipini dotzu edana da hemen tangrana. Tangranekin egiteko ariketa edo jolas pila bat dauz hemen, ekintza pila bat, Beitzu, ni neukan mateko irakasle bat, ja DBH-en, bai, ematen zoskun, DBH-en ez, lan zan primero debu esaten zana, bai, hori dala irugarren DBH, bai, DBH-en, gure matematikako etxeko lanak izaten ziren tangrana egitea, bai,
eta bueno, ba nik uste dut lagungarria dela tangranaitea gero ikusteko azalerak edo zein poligonoren azalerak esteko gulasetan formulia ikasi beharrik baizik eta deskomposatzen badugu dana triangelo eta laukietan, ba listo, bai? Ez dauki ohitura hori normalean, bai? Gero hemen artea eta geometria. Bueno, niri piloa gustatzen jat arteakin lotzea geometria pilo bat. Eta orduan hemen dau ikusten duzuen moduan definición del ángulo, definición, construcción y medida del ángulo, baina dana artearekin lotuta. Erderaz dago, baina uste dut euskeratu aldala oso errez. Gainera honek alderak zuk egin aldozuz gelan. ¿Cuántos observamos en la imagen? La imagen, ¿qué palabra relacionada con la geometría le viene a la cabeza? Es decir, bai? Da, irudiak ipintzia gelan eta horren buruan, horren buru hausnarketa egitea, bai? Paul, bueno, Klein, Paul Klein, bere, bereari buruzko investigación, segunda actividad, bai? Neri pioa gustatzen jata, bai? Artearekin lotzea, eta, bueno, hemen historia purtxeo batekin belotzen dau, eta, bueno, nik ustot interesantea dala, bai? Eta, bueno, ba, hor deko zue. Eskola askotan tailerrak eta zelan itxendo zuen be bai, ba, ba izan lehike aukera bat, bai? Bale, beste zerbait zegeiago. Hauxe, geoplanoa. Hauxe da, ba hori, EGB ikusten duzue, bai? Baina, bueno, geoplanoarekin egiteko ekintza pila bat daude. Pila bat, pila bat, pila bat, baina pila bat. Egun horri alde dauz. Eta segun eta hemen ikusten duzuen moduan, preeskolar, ziklo inicial, ziklo medio, ziklo superior, bai? Formas, dentro, fuera, caminos, líneas poligonales, polígonos en general, ángulos, polígonos, bai? Saia di ariketak, eh? Nik esan gure eman saia di ala, fracciones, isometrias y semejancias, teorema de Pitágoras, áreas, triángulos y cuadriláteros. Saia dia, baina nik eitzen ditut, eh? Batzuk hartzen ditut, eta eitzen dutena da fitxetan, kartulina txikisetan idatzi, erronkak moduan, eta geoplano hartzen dutenean, pues, hor daukiez horrek, fitxa horrek, edo erronka horiek, eta horrek hartzen ditut ba, material honetatik normalean. Hm? Bai? Bale, eta gero hemen, taller de matematikas honetan, bebai agertzen da, aktibidades, ikusi hogei aktibidade dauz, eta geometriaren ingurukoak dira. Orduan, pentonimoekin, soma kuboa egitea, tangrana, konstruzion del tangra, bueno, ba, interesantea dago gorputz geometrikoak, ideiak hartzeko. Eta hemen dago tangranaren eraikuntza, zelan egin, tangrana, nik hori bebai egiten dut, normalian bakoitzak bere tangrana egiten dut, eta gero goma ebakin edo, eta gero hori erabiltzen dabe pues, tangraneko ariketak itxeko. Eta hau da, beste artikulutxo bat, ba, poligonuak eta hori guztisa ba, papiroflexiak egiteko, edo gorputz geometrikoak. Interesantia iruditzen dira eta, bueno, borra gaitik ipintzen dut. Eta, bueno, ba, hau izango da dokumentazio moduan topauko dozuena, topauko dozu ez hiru bideo agertzen dana geometria bigarren zikloa, hirugarren zikloa eta lehenengo zikloa saltzen dabena, eta beste bideo batzuk, non erronka, beste erronka batzuk agertzen diena, gorputz geometrikoen inguruan eta planoen inguruan, bai? Irudi lauen inguruan, bai? Bueno, ba hori izan da dana. Eskerrik asko.